Liburua airean, arratsaldekoan. Santiago Aizarnarena, ari gara irakurtzen astelenean hasita. Berak idatzi nahi izan digun liburutik, bere bizitzaz. Bokaziorik gabeko aurkeztu zigun bere burua atzoko atalean. Baina zerbait ikasi behar eta zertan hasiko? Medikuntzan. Ni medizina junitzen, zein errekelako, zerbait imetzen. Ne bukatu nitu, ne estudio, endabiziko estudio, da zerbait imetzen, eta orduan, ja, zein dute, orduan, ikusiko jo, zerrema, eta horarezien gustatzen zertik gaule. Heikitzen zinatan endabiziko klasiaro, juten izan, ni zen biltzitzen izan, erretiroko parte bat imizitzen, eta juten izan, San Carlosea juten izan, eta orduan, junta, zortzitako hasten zin klasik. Eta lehen da biziko bantzen ziztena, gorputz bat, ja, arrei itxeko eta diseziu itxeko eta ezen bate guzta harreia gile bate guzta harreia. Lehen da biziko kontu. Geho, ja, beste gauza izaten dira eta beste ikaskun zirako nion. Lehen da biziko gauza horrek eta ezen negustuko eta utzi nun. Ez tekit. Askotan, zertik utzi nun, ez tekit. Ez tekit zu, sekulan ez da jakiten zertikan, oan damuik ez tekut, zerteko damuik ez dut zertikan, ne bizia nahi duten guzia indut, eta gaineko zesango dezu, ni Madrid asitzen ordun Ciudad Universitarian oso gutxi zin, bat filosofiletaz, bestia zesango estomatologia eta holoko biru, zegoan digan ordun asila zin zertzen, eta oso tokia laia zen filosofiako zea. Ni juten izan, askotan juten izan, nahiz lehen, ni medizina nahi izan, ne juten izan, ara ikusteko nola zon. Eta, gauzatzen zin, eta hola bukatu nuen zabat, epoko bat bukatu nuen, ara jun izan, eta, asin izan, filosofia. Ez zertzen, eta ora eutzi nuen, eta, desastia, Geor, asin izan, prensa idazia, zertikan, karo, ni periodisten enez izan du segulan. Ni periodismoa indet, baina, karo, indet, egin berdelakoz, ni periodikun izan dut, intut sucesos, intut pelota, intut mila gauza. Ekonomia ez dut ekonomia eta ekonomia ez da politikar ez, hoi bi gauzoik etxutin. Baina, gaineko guztak geizkunak bai, futbolara ez, pelota bai, sucesoke bai esan dutena, eta, mila kontu utazen nina zesan dituan, nekrologikak, milaka, oan pixka gauzak aldatu dira, eta oan agentzitatik bialtzen zati dut den bat inezuten itzen, eta itzen zen hor bat jeltzen zen, eta, hay que hacer una nekrologika, eta, ni nekrologika itzen nun. Eta beste gauzak, egunero, etortzen zen, fotografo etortzen zen, eta maten zizun, zertzeko. Eta harrei, pie de foto, nik egunero itzen nun. Den askuan, diarion, agertu din, pie de foto, badozte, milaka. Nik ez du sekula izan du oztopikan zertako idazteko kontun, eta beti, ostaz ekin dut. Lehen biziko digun hasi nintzen La Voz de Españan. Geho zeitu nun, zer berak zen, unidad eta anaitzen nun, egunero itzen nun artikulo bat, goizin jun, eta lehen biziko itzen nuna artikulo bat zaitu idazi. Eta, abokatu, eta beste gauza egin merzinak, eta zaitu. Zertikan, karo, nola azkeneko estudiotan periodismo egin nun, osake, karo, ordu nimertzen praktikak, eta praktikak egiteko jumertzen zera batera, periodiko bat egiten ziren, eta periodiko buhun izana, La Voz egartu zin, eta, ordu anasin zan, La Vozen bukatu bino lentziotikan, nik ikusi duen, La Voz bat zikula, gaizki zikula, zertikan anasizien, asambleak egiten, eta zeak, eta, hau bat, ziak, ez da genitzen, ordu pasen izan, zera, diario, eta diarion pasako zion, oita bort bat ukte. Deren eta jota,
35 bat urte hor bestintzen, dena eta jota 40 bat urte hola. Bionen ustikan iken kolaborazio den ustikan iken, kolaborazio nasin zan, pues, 20 urte nitxula, 22, hola, gaine hortik aurrea, hoi binalen ustikan, ja, zesango nizekoa, ni novela batxut idazitakoak, amasi urteko, karo estiagatu, txienak askit, txien baitu nik txien, antxen bertan gauza asko itxu, editatzeko moduak, idaziak, ez dutena, nola enezen muitzen, zarra eta ezonea, pues, angelizen dira. Ni edita bat mila seguren enez hun. Etorri nik 12 liburutut, zertuk, argitaratuk, eta 12 uste dira, 12 uste izerdin. Eta denak etorrin dira. Ni, karo, etorzia zaila da, inor ez etortzen. Karo, ni nola, ena gustatzen inorrei, ze esan bizuanik, traba ematia, hola, liburu bat man, eta nien esekuron liburu bat, zebe esapin hartu, eta inoakun. Eta oain azkeneko liburu agetu dena, hola, etorri da, ligenen uste hau agetuko zen ikan berriz ez, ja inezen, oire zen publikatu da, oire lehen da biziko edizi ugaro sanlike zen izan du dela, periodikuetan zatikan periodikoan agertu zen oire. Nik egunero irazten dutu baina. Egunero idazten dut. Agertu gutxi noizimenka agertzen da, hastien behino, bi aldiz, bat komentaio bat eta zehar, eta karo baina, askot gehiago galditzen da, agertu gabe. Baina, ni aurreneko gauzik juntena, nego saiak ematen, nik idazten hasten dut, ni beti idazik dut, ezer eta idazik dut. Oi ofizioa da, oi hartzen zu, nik juten izan egunero periodikoa, eta ikusten itunan bi periodiko jartzen ziten zean. Eta orduan, pizket guztien, hausen, eta arrei altzen zen ion. Eta ez tekizu, zein helduko jozu, baina, eusin heltzen jozu. Zatik, nik ez sekulan, inoiz komprenditu ez den gauza da, askok esaten duena, baina ez da zertaz idazi, ez da posible, gertatzen din, milioia gertatzen din gauzakin, ezer ez zidaztia, hoi ez da posible. Karo, orto izan berdela zera pixkat, zangonitzanik, erraztazun pixkat izalnike. Zanik eraztezun pixkaren pinon. Gaia badago, gaia, bueno, sobra, ena ziristeni, gaia hau nahi nuke, eta hoi nahi nuke, eta hoi nahi, ez naziristen denea. Eta, enaz aldatu, jubilatu ez minan enaz aldatu, nik lana lemezela egin dut. Hombre, karo, lendazioa, jumberra eta horako, beti piso bat da, gaini, nik ez du, ni igual egun, nitzaman izaten izan dira, 65 urte partez, 67 nik zeitxu, igual zeitxu, nik ez da, netzeko ez izan du, oi keja ez izan du, baizik, bueno, gusten zuzu burua, sobra dolan, zertikan jendea zetzen nahi da, eta zu sartu za, eta zu zeburu ikusten zu, han ez egola ondo, bueno, hortik aparte, bueno, nik ez du, nik uzitzen ditan bitartin zaitzeko asmoa dut, eta, bueno, nik bi kolaborazio txut bat, artikulua hastien behin, Karol Leno Luzio izan zen, geho ja, periodiko pixkat aldatu inda, baino handela demogutxi aldatu inda, orduan esan zuten, bueno, gauzak laburtxu imetzila eta zeak, eta, bueno, laburra, bueno, nik iken dut, gazbea iken dut, bueno, laburtu bero alma, laburtu, eta laburtzen dut, eta, bueno, oitna, eta geho berriz komentaio bat, liburu bat hastian, eta geho, zerrenda bat, zeana, esan nitzekoan, nik, zertiri joan liburua bat, obeste, eta horri zitut, eta, bueno, horrekin zertzen az. Ni, bestela berko nuke, biru horri belko nitugun etzeko, da ez da posible. Hombre, nekin ondo portatu diario asko ongi hartu naute eta ongi zeitzu dut, eta, bueno, beste tokitune bai. Liburu artean bizi den Santiago Aizarnaren liburutik 3. atala bihar arratsaldekoan.